hemen Elizain zinean gira, kalostrapean. Zergatik kalostrapea? Aterbia behar baita Elizatik ateatzean, ara. Eliza iguzkialde itzulia da. Atea borta beraz mendea alderat, itras alderat, demora xarraren alderat, haize gastuarena, eauntziak, denak hementik heldu dira. Eta inguruko etxeak ikusten dira iguzkialde itzuliak. Hori, jokoa. Eliza ez. Nahiz da berez Eliza aldarea iguzkialde da. Eta bortxaz sargia mendealera da. Eta gero, jendea biltzen da. Jendea biltzen den lekuan mintzatu behar du. Ala sartzean, ala ateratzean, jendea biltzen da, eta jendetasuna, eta, herriko berriak kurritzen ziren, guai entzuten dira alderdi guzitaik, demoran, eta berriek ez ziren hanbeste kurritzen, eta orten edo merkatian edo Eliza bortan, erraiten ziren herriko berriak, eta ikusten zen, hura ikusten zen, hola, beraz, hemen aterbe bat behartzen. Nahiz da haizea bada, egun bezala, haize freskoa ere, eta baina halare aterbia da. Eta gero, hilerriak forberian dira. Jenek Elizatik ateatzean, eta berdin mezan sartzean, otoitz egiten zuen, bere tonban, bere hilerrian. Eta hemen pasatzen zen. Eta gero, jendetasunezko gune bat da. Importantea da, zeren Elizan biltzen baitzen, Elizan sartu hain zin, bile egiten alziren, ateratzean segitzen altzen sorasa, eta lekuko esua, eta beharrezkoa, atxurituko beharrezkoa, Elizetan, zeren, hola gertatzen da eskolerrian, isasua hor dugu, euria hortik etortzen zauku, eta hantxutzen Eliza borta hor dugu, eta horri izan behar du, ez iguzkialde, aldarea da iguzkialde. Otoitza da egiten iguzkialde. Ernai baita, ez Jerusalemerat itzulirik, hori erraita maita zamaita aldiz, eta ez da egia. Iguzkialde itzulirik. Giristinuek iguzkialde otoitza egiten dute. Juduek Jerusalemerat alde. Ez da, bate gauza bera. Geografikoa da, iguzkialdea. Guria kosmikoa da. Musulmanoak gauza berbera, lamek iguzkialde dute, ordean jendea astoratzen da, galtzen da, ez, gure kosmikoa da. Eta gure hilarriak gauza bera da, iguzkialde itzuriak dira, iguzkiak eta simboloa baita iguzkia, erna baita piztearena, biziarena. Beraz, harat itzuriak dira, kurutzea hor da, hila hemen iguzkialdea eta aurpegia iguzkialde itzulirik, eta ez alderantziz. Argiak ze importantzia duen giristinoaren bizian, otoitzaren bizian, zeren otoitza, lehengo giristinoek otoitza egiten zuten, iguzkialde, ez Jerusalem zelako iguzkialde, ez bakarrik, argia, alderdi hortaritzelako, eta Jesusek erramaitu, ni naiz munduko argia. Hori da, noiz nahi aiputa eta evangelioan argia. Eta orduan hori sartzen da, hilarritan ere, eta hilerrian nola itzuli diren, nola jendeak, nola otoitze egiten duen iguzkialde, eta hori guztia beraz, importantzia handia du horrek.